Irlandarra, baina Atarrabian adoptatua. Jaietako suziria bota zuen. Ezinbesteko eginkizuna du bere taldean. Kapitainaren besokoa darama, eta atea benetako gudari gisa defendatzen du. Emakumezkoen eskubaloiko lehen mailan jokatzen duen bigarren urtea da. Replasa beti onakekin. Taldea eta zaleak bat eginda daude. Gaur, Olaia Luzuriagarekin solasten dugu. Kaixo, Olaia, zer moduz? Kaixo, egunon, zer moduz? Beno, konta iguzu pixkatxo bat gehiago zuri buruz, Olaia Luzuriaga, gehiago ezagutu nahi dugu. Nongoa zara, zenbat urte dituzu, non ikasi zenuen? Bueno, 22 urte ditut, Iruñakoa naiz, Donibaneko auzoaz, eta bueno, San Fermin ikastolan ikasi nuen, eta bueno, hasieran anaitan hasi nintzen jolasten, hona etorri nintzen aste. Zergatik eskubaloia, Olaia, eta ez futbola ala saskibaloia, bezalako beste kirol batzuk? Ba, egia da, ni txikitan itxakora ikustea joaten nintzela, eta bueno, egia da jokatzeko aukera ez nuela, ez? Beti kirolak egiten dituen anaitaz badut etxetik oso gertu, eta ez zegoen, baina gero urte batean jarri zuten, eta esan nien nire gurasoi hasi nahi nintzela bai ala bai, eta bueno, hor hasi nintzen, horrela sortu zen. Betidanik aritu zara eskubaloian, ala beste kirol batzuk probatu dituzu? Bueno, uste dut denok bezala txikitatik pila bat gauza ez, egin nuen judo, egin nuen gimnasia, igeriketa, euskal dantza ere, baina bueno, azkenean eskubaloiarekin gelditu naiz. Eta zenbat urterekin hasi zinen? Ba, hasi nintzen alebin kategorian, direla 11 urte, 10. Ze taldetan hasi zinen? Anaitasunan hasi nintzen. Eta ze taldetatik pasa zara onaino, beti onakeraino iritsi arte? Ez, bakarrik jolastu naiz bi talde horietan, eta 17 urterekin deitu ninduten hemen beti onakeko zilarrezko taldetik, eta bueno, pentsatu nuen, baina azkenean argi izan nuen eta etorri nintzen. Zergatik erabaki zenuen Atarrabiara etortzea? Kostatu zitzaidan, baina egia da beste taldeko bati deitu zioten ere, eta bueno, azkenean aukera oso polita zen guretzat, 17 urterekin ja zilarrezko kategorian jokatzea, bueno, aukera oso ona zen, eta bueno, azkenean pausa eman genuen eta hemen etorri ginen. Noiz izendatu zintuzten kapitaina? Pues uste dut ja 3. urtea dela hau, daramat hemen 6, hau da 6. denboraldia eta igual ja 3. Beti izan zara atezaina, Olaia, ala beste posizio batzuetan jokatu duzu? Keba, ni hasi nintzen jokalaria izaten, eta ez nuen gustoko bat hor atezaina izatea. Baina, bueno, egon nintzen konbinatzen zentral, lateral eta atezaina kadete, bigarren urteko kadete arte, eta ja erabaki izan behar nuen. Eta egia da oraindik pena ematen didala, ze asko gustoko nuen, baina bueno, ja oso gustora nago atezainan moduan, eta bueno, naiz eta hasieran ez zitzaidan gustatzen, orain ja evidentemente nahiko erosonago hor. Eta hortxe geratuko zara, ala... Espero du baietz, ja. Bale, eta nolakoa izan da bidean hasi zenuenetik orain arte, prozesu guzti hori? Ba, egia da nahiko ona, ez? Bi zati izan ditut nire etapan, eta da hasieratik anaitasuneko urteak, izan zirela nire baseko urteak, ez azkenean lehenengo urteko juvenil arte hor egon nintzen. Eta gero etorri nintzen hemen eta izan zen azkenean beste pauso bat, ez? Uste dut asko hasi naizela hemen etorri nintzenean, ze bueno, urte oso garrantzitsuak izan dira niretzat,
esperientzia asko izan ditut, baina bueno, egia da nahitasunan ere nire baseko etapa dela formatiboa hor egin dut. Pentsatzen dut esfortzua, disiplina eta jarraiketasuna ez direla falta izan, ezta? Ez, ni oso persona oso exigentea naiz nirekin, eta gauzak oso ondo egitea gustatzen zait, eta bueno, asko lan egiten dut eta asko exigitzen naiz, ze gauzak ondo ateratzea gustatzen zait, eta bueno, egia da horrek ez duela ezera aseguratzen, baina bueno, gustoko dut disiplina, gustoko dut hori, egunero lan egitea, eta bueno, beharrezkoa da ez, bestela ezinezkoa da lehenengo mailako talde baten jolastea. Noski hori esan behar nizun, are gehiago orain lehenengo mailan jokatzen duzuela, aldaketa nabarmena izango da, ezta? Bai, egun asko egiten ditugu lan, ordu asko, polikiroldegia ja da gure bigarren etxea, eta ordu asko egoten gara bata bestearekin, lan egiten, baina eske beharrezkoa da ez. Uste dut konpentsatzen zaigula ez, badakigulako gero horrek askotan erreflexatzen dutela bere taldeko emaitzetan, baina denok taldean gauden guztiok badakigu zer dagoen, eta asumitzen dugu gustoko dugula eta horregatik egiten dugula. Nola entrenatzen duzue? Adibidez, zein da zuen asteko martxa? Astean 8 entrenamendu egiten ditugu, eta gero larunbatean partida jokatzen dugu. Eta orduan badira 3 egun bikoitza, egiten dugu entrenamendu bikoitza, eta gero beste 2 egun entrenamendu bakarra, eta gero hori larunbatean jokatzeko. Kategoria maksimoan jokatzen duzuen bigarren denboraldia da. Nola izan zen igoeraren denboraldi hori? Nola lortu zenuten, nola bizi izan zenuten? Denboraldi oso polita izan zen, ez? Iritsi ginen igoko fasera partidari galdu gabe, eta ezakit oso polita izan zen. Genekien aukera genituela, baina azkenean denboraldia oso luzea da eta ezakizu inoiz nola joan behar den, eta azkenean lortu genuen, eta oso espeziala eta oso polita izan zen guretzat. Partida guztiak irabazi zenituzten urte horretan? Azkenean bat izan ezik enpantatu genuela, besteak irabazi, ez genuen partidari galdu, eta horrek ere guretzat konfiantza ematen zigun, ez? Jakiteko posibilitatea genituela, eta konfiantza izan behar genuela gure taldean. Ondoren ospakizuna iritsi zen Atarrabian, nola hartu zuen? Herriak zer esaten zizueten kalean? Egia da, denboraldian zehar jendea zegoela oso pendiente, galdetzen zigun kaletik eta animatzen zigun, eta pabelloia beti betea, baina agun hartan iritsi ginenean Lantzarotetik eta zegoen hor herri guztia bilduta guri itxoiten. Oraindik emozionatu egiten naiz pentsatzeaz, oso polita izan zen. Eta nolakoa izan zen Gerreras Iberdrola ligako lehen norgehiagoka hori? Ni urduritasunekin gogoratzen dut, baina ere gogo handiarekin, ze jolasten genuen etxean, jolasten genuen Logroñoen aurka zeia ezagutzen ginen, eta oso polita izan zen, pabioa betea zegoen, jendeak asko animatu zegoen, eta gainera irabazi genuen, oso ondo hasi ginen. Afizio handia dago herri honetan eskubaloiaren inguruan, ezta? Nik uste dut ligako afizio berena dugula, eta horrek partida asko irabaztea uste dut laguntzen digula. Azkenean 8 jokalari gala, eta oso garrantzitsuak dira guretzat. Animazio talde bereziren bat duzue? Nik uste dut beko talde guztiak egunero etortzen dira, berdez jantzia, eta 60 minutuak egoten dira animatzen eta kantatzen eta ospatzen, hau oso berezia da. Harrobia beraz, da beti hortxe dagoena, ezta? Bai, nik uste dut hemen bizitzen den moduan oso leku gutxitan bizitzen dela eskubaloia, eta hori ere probestu behar dugu eta baloratu.
Benolaia eta gainera, 2002ko Atarrabiako jaien suziria, zuek bota zenuten baita ere, nola sentitu zineten, nola eman zizueten albiste hori, kontatu idazu zer? Egia da izan zela urte bat, non ospakizun asko, evento asko izan genuela, ze azkenean lehenengo mailara igo ginen, baina nik uste dut oso berezia izan zela, ez? Gauzetako, ez dakit, nik uste dut inoiz ez dugula ahaztuko, batez ere hemengo jendea azkenean asko beste aldean egon dira zuziria ikusten eta botatzeko aukera izan genuen eta momentu oso espeziala. Eta Naiara eta Ilinek bota zuten, Bilabakoak, Atarrabiakoak, hemengoak eta oso polita izan zen. Pasaden denboraldian, azkenean gutxirengatik salbatu zineten, zer gertatu zen? Galdera ona, oraindik uste dut ez dakigu. Denboraldia zehar nahiko ondo ibili ginen, lehenengo denboraldia zen lehenengo mailan, eta genekien zaila egongo zela, eta azkenean liga regulara nahiko ondo egin genuen, baina gero playdowna jolastu behar genuela, zen beste 3 aurkariren kontra joan eta itzuli. Eta horrek gogor jo zuten, ez? Nahiko zaila izan zen, azkenean partidu asko ziren hilabete batean, eta ez dakit, oraindik ez dakit zer gertatu zen, baina garrantzitsua da azkeneko partiduan, azkeneko minutuan salbatu ginela, eta horrekin gelditzen gara. Eta hortik ikastera, orain ezta? Bai, azkenean iaz asko nomatila batzuk giren, ez genuen kategoria kontrolatzen, eta nik uste dut honek ere esperientzia positiboa izan zela, eta lagunduko digula aurtengo denboraldia egiten. Aurten aldaketak izan dira talde bakarra. Jaitsiko da, lehen 2 talde jaisten ziren positiboa. Izango da hori zuentzat, ez da, sufrimendu gutxiago? Esperuz baietz. 14ko liga egin nahi dute, eta roterako aurten bat jaitsiko da eta 3 igoko dira. Eta a priori bai abantaila txiki bat da, baina ez dugu horretan pentsatu nahi, ez azkenean partiduz joan bar gara, badakigu aurten igo diren taldeak oso gogorrak direla eta ez dela bat ere erraza izango, ez? Kategoria mantentzea, baina konfiantza izan behar dugu gure taldean, entrenamenduetan. Zuen artean ondo moldatzen zarete, giro ona dago aldageletan? Bai. Izan nuen entrenatzaile batek esaten zuen giro ona izateak, gero partiduan 2 gol ematen zigula. Eta nahiko ados nago berarekin. Eta abantaila bat da, ez, taldean giro ona egotea gure artean, azkenean ordu asko dira, ordu asko entrenatzen, ordu asko bidaietan, eta giroa mantentzea oso beharrezkoa da. Eta zuri dagokionez, non ikusten duzu zure burua etorkizunean eta zer amets betetzea gustatuko litzaizuke? Amesten hasten balin bagara, nik uste dute kirolari guztiok badugula amets bat dela Joko Olimpikoak jokatzea. Azkenean gorenekoa, ez? Ezin duzu zerbait handiagoa jokatu, eta gustatuko litzaidake joku batzuk jokatzea eta Champions bat, eta amesteagatik, Laia, eta amaitzeko gu euskaraz solasten ari gara, ez dakit aldageletan taldekideren batekin euskaraz solasten duzun? Gutxirekin. Egia da azkenean ohitura hartu dugula askok naiz eta euskaraz jakin gaztelaniaz egitea, taldean Espainiako jende asko dago eremu guztietatik, argentinarrak, brasilekoak, txilekoak, eta azkenean aldageletan gaztelaniaz egiten da, baina batzuekin euskaraz egitea saiatzen gara. Ederto, Laia, zorte hon, denboraldi berri honetan, jarraitu tinko eta zoriontasuna ematen Atarrabiako herriari, mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.